Udalak dira herritarrengatik gertuen dauden instituzioak, horregaitik herritarrak udalen gana jotzen dute arazoa konpontzeko edota baita ere udalerriko arazoen konponketa hori eskatzeko. Kontuan izan behar da gainera udalerrietan azaleratzen direla gizartean ditugun arazorik korapilotsuenak. Adibidez, osasun zerbitzuen gabezia, etxe bizitza falta edo zenbait oinarrizko zerbitzu publikoen gaibera da. Eta horrelakoetan udalok zuzenean erantzun behar izaten dugu eta erantzun erreal bat eta efektibo bat izan behar izaten da. Horregaitik gaurko Euskal Finantza Kontseiluan jaso den diruaren banaketaz harago udal politikari garrantzia eman nahi diogu eta aldundiari eskatu nahi diogu, ez, herrietara baliabide egokiak eta nahikoak esleitzeko. Eta horrez gain, banaketari dagokionez, orain arteko logika jerarkiko instituzional hori gaditu nahi dugu, nahi duguna udalerriei benetako bultza ekonomikoa tematea, eta herrigisa identifikatuak ditugun erronka bultzatu nahi ditugu. Beraz, bultzatu ditzagun herrigisa identifikatuko erronkak, eta herrigunean jarri ditzagun udalerriak.